Kaixo, Adrián Salazar naiz eta Inmunologia, Mikrobiologia eta Parasitologiako departamentuko kidea. Vitoria-Gasteizko Farmazia Fakultatean. Aurten, pasan urtetan ez bezala pandemia egoera dela eta bideo hau prestatu dizuegu gure estana pixkat erakutzeko eta mikromundura eramateko. Mikroorganismoak gure artean daramatzate guk baino askoz ere urte gehiago. Gutxi gora bera 3.000 milioi urte. Guk aldiz 200.000 urte inguru daramatzagu. Denbora guzti horretan, guri lagundu digun zenbait gauza egin dituzte alde batetik oxigeno produkzioa eta ozono geruzaren sorrera. Denbora guzti horretan, aukera izan dute gure planetako leku guztiak kolonizatzeko. Bai, lurrak, urak, airea, glasiarrak, ur volkanikoak, baita gure gorputza ere. Garrantzitsua da mikroorganismoei buruz hitz egiten dugunean, kontuan izatea ez daudela bakarrik bakteriak. Birusak, onddoak, zenbait parasito ere kontuan hartu behar ditugula, eta haien arteko desberdintasunak. Pertsona asko pentsatzen ez duten moduan, ez dugu zertan beldurra izan behar. Bai, mikroorganismo batzuk ospetsu egin dira gaixotasunak sortzen dituztelako, baina gehiengoak ez dira mota horretakoak. Gainera, horietako askok gure gainazalean edo gure barnean bizi dira. Plaka hauetan ikus dezakezuen moduan, gure eskua agertzen da. Zer egin dugu honetan? Gure eskua jarri, hasten hasi, eta gure mikrobiota ikusi. Hor ikusten dituzuen puntu bakoitza kolonia bat da. Zelula bakar baten bikoizketaz sortu dena. Hau da, gure mikrobiota ikusteko modu simple eta polit bat. Baldakizue produktu hauek zer daukaten komunean? Ardoa, ogia, jogurta, zenbait medikamendu. Guztiak mikroorganismoek sortuak dira. Haiei esker lortu ditugu, gaur egun erabiltzen ditugun, bai elikagai, bai sendagai ugari. Eta orain, baldakizue zer desberdintasun dago bakterio eta virus baten artean? Bueno, hemen erakutzen dizuegu griparen birusa. Ikus dezakezuen moduan, ezberdintasuna dago tamaina aldetikan. Nahiz eta biak mikroskopikoak izan, tamaina aldetik desberdintasunak daude. Birusak askoz ere txikiagoak dira. Birusak ere, bakterioek baino askoz ere simpleagoak dira ere. Ez dira ez da gai, haiek bere kabuz erreproduzitzeko. Organismo batera sartu behar dira eta bertan erreproduzitu. Baitere, hauek bien aurka egiteko modu ezberdinak daude. Alde batetik, bakterioen aurka antibiotikoak erabiltzen ditugu. Betire, kontuan izan behar dugu, zenbait bakterio erresistente ez sortzeko modu egokian erabili behar ditugula hauek. Bestalde, birusen aurka antibiralak ditugu. Naiz eta kasu hauetan askotan erabiltzen ez diren. Adibidez, griparen aurka ez ditugu antibiral zehatz batzuk erabiltzen. Izan ere, gure gorputzak gai delako haien aurka egiteko. Are gehiago, txertatuta bagaude. Hau, garrantzitsua da jakiteko birusen aurka antibiotikoak erabiltzea ez daukala zentzua handirik. Mikroorganismoen identifikaziorako laborategian teknika ezberdinak erabili ditzazkegu. Alde batetik, teknika tradizionalak, izan daitezkela kultibo plakak, edo apigaleriak, metabolismo probak, tinzioak, eta bar. Eta bestalde batetik, teknika modernoagoak. Orain, ospe handia daukan PCR teknika, baina laborategietan orain dela 30 urte edo erabiltzen duguna, bakterioen eta beste mikroorganismoen identifikaziorako erabiltzen ditugu. Baita, Malditov edo sekuentzatxo teknikak ere. Eta honekin amaituko genuke gure estanarekin, espero dugu zuen interesekoa izatea,
eta datorren urtean presentzialki egotea. Eskerrik asko.